gaurkoan Iruñako epaitegi aurrean elkartu gara, askeren deialdia luzatuz. Ba, bertan dauden bi auzipetuei elkartasuna adierazteko eta bestalde batetik ba, militantzia politikoa berak pairatzen duen errepresioa salatzeko. Ulertzen dugu kasu errepresio hau ezin dela modu isolatu batean ulertu, egunerokotasunean bai Espainiar eta bai Frantziar estatuek eta Euskal Burgesiak Euskal Herri langilearen mesedetan jarduten duten proiektu politikoen eta militante politikoen aurka doaztela. Eta bai aipatzekoa dela, gaur egun Espainiar estatuak Ego Euskal Herrian gorroto delituaren aitzakipean joera hori hartu duela errepresio hori lantzeko, ez? Ulertu arazi nahi digute edo pentsarazi nahi digute gorroto delitua minoria baten defentsan burutzeko dela, baina bai ikusten dela egunerokotasunean aldute momentuan beraien hegemonia mantentzeko eta militantzia politikoa edo disidente politikoen aurka burutzeko erabiltzen den estrategia gisa dela. Orduan horregatik bertan elkartu gara. Antolatzen jarraituko dugu, borrokan jarraituko dugu eta hor mantenduko gara, ez gara kikilduko.